ni gara Marko Erkiagana, eta Lea Artibai ikastetxein elikagaien industriak ikasi neban. Prestakuntza ziklu ikasi eta gero, Inglaterra funtsan lan praktikak etxea, eta handik bueltan, eta gaur egune arte, 3 bat urtin naz, jurrita egos mutrikun biharrin. Jurrita barrun, nik ikerkuntza eta garapen departamentu etxendo lana. Eta gexen bat, plater prestatuk, edo eta plater prestatuk, baina kontzerba eran egiten dauz. Haude, autoklabe makini, erabiltzen duguena bai plater prestatuk, eta bai kontzerbak etxeko, eta, gure plantan garrantzitsuen eta kritikuen isaleik egin makini. Ikerkuntza eta garapen departamentuaz gain, kalidadien be esku hartzen dut edo lan itxen dut, ez gehixei baina bai pixkat. Eta, lehen esan duten morun plater prestatun arlun lan etxen dutenez, plater prestatun kontrolak, analitikak eta agarretxen kalidadien be ibiltzen dut. Batxillerdu amatxune banin, elikagaien industriak prestakuntza ziklu ikasi neban. Eta egiz esan ez neban oso ziur unibertsidadea jun, ero prestakuntza ziklo bat ikasi, baina ez bat, horren atzerik beste bat ikasi neban. Eta egiz esan pentsatzen dut prestakuntza zikluk ikasitxe, lan mundurako oso ondo preparata urtetezule.